Zer da gidaliburu hau? Aurretiazko borondateen agiriak balio du erabakiak hartu eta adierazteko zer jarraibide nahi duzun kontuan har daitezen. Jaso nahi duzun osasun laguntzaren gainean, baldin eta zure egoera fisiko edo psikikoagatik, zure borondatea adierazi ezin duzun egoeran bazaude. Aurretiazko borondateen agiria edo aba eta testamentua ez dira gauza bera. Testamentua agiri bat da eta agiri horren bidez pertsona batek esaten du bere ondasunekin hiltzen denean beste pertsona batzuk zer egitea nahi duen. Abak osasun gaiei buruz, baino ez du solas egiten. Nork egiten ahal du aba? Adinez nagusi diren pertsonek, hau da, 18 urte beteta. Horretarako desgaituta ez badaude eta agiria egin nahi dutela askatasunez esaten badute. Desgaituta ez egoteak esan nahi du pertsonak ulertzen duela osasunaren gaineko erabakien garrantzia, baita erabakiok zer ondorio dituzten ere. Gaur gero 16 urte dituzten pertsonek ere egiten ahal dute. Beti ere emantzipatuta badaude. Pertsona bat emantzipatutzat hartzeko epaile batek amak edo aitak edo legezko ordezkariak egiaztatu behar du. Pertsona horrek bere bizitzari eta ondasunei buruzko erabaki batzuk. Heldua izanen balitz bezala, hartzen ahal dituela. Noiz egiten ahal duzu zure aba? Agiri hau bizitzaren edozein unetan egiten ahal duzu. Adibidez, egiten ahal duzu gaztea zarenean eta osasuntsu zaudenean. Komeni da zure aba aldatzea bizitzan zehar, zure osasuna edo erabakiak aldatzen badira. Garrantzitsua da agiri hau egitea agitzeri egon eta zure erabakiak hartu edo adierazi ezinik egon baino lehen. Osasunaren arloko profesionalek aurretiazko borondateen agiriari esker, aba, jakiten ahalko dute bizitzaren bukaeran nolako arreta nahi duzun. Zure erabakiak hartu edo adierazi ezinik zaudenean, baino ez dute agiria erabiliko. Pentsatu zure aba nola egin. Izangogoan aurretiazko borondateen agiriak balio duela zure osasunaren gaineko zaintzei buruzko erabakiak har ditzazun. Eta balio izanen du zuk erabakiok hartu ezin dituzunean. Horregatik, zure aba idatzi aurretik garrantzitsua da informatzea eta ulertzea zer den eta zertarako balio duen. Agitz garrantzitsua da, oro bat pentsatzea zer egoera gertatzen ahal diren zure bizitzan osasunarekin lotuta. Eta osasunaren arloko langileen aldetik zer nolako jokabidea nahi izanen duzun. Horri dagokionez, aurrerago zenbait galdera eginen dizkizugu, pentsatzen lagungarri izanen zaizkizulakoan. Gogoeta hori askatasunez egin behar duzu. Zerbait agintz garrantzitsua eta pertsonala da, eta agiria egiteko baliteke denbora tarte bat behar izatea. Aholkua edo iritzia eskatzen ahal diezu, zuretzat garrantzitsua diren pertsonei. Kasurako zure familiako pertsona bati. Galdetzen ahal diezu oro bat gaiari buruz anitz dakiten pertsonei. Hala nola zure osasun etxeko profesionalei zein medikuntzaren, erizaintzaren eta gizarte lanaren arloko profesionalei. Ordezkaria. Zure aba egitean ordezkari bat hautatzen ahal duzu. Dagokion unean berma dezan zure aban idatzitakoa betetzen dela. Pertsona hori senide edo konfiantzazko pertsona bat izanen da. Adinez nagusia eta desgaitu gabekoa izan behar da.
oso gomendagarria da bat aukeratzea. Ordezkaria solastatuko da osasun lantaldearekin zu mintzatu ezinik bazaude. Pertsona horrek malgutasunez erantzunen du, zure osasun egoera aldatu ahala. Horrez gain, agiria egitean aurreikusi ez dituzun egoerak kudeatuko dira. Kontuan izan behar da honako hau. Baldin eta zuk aba egin baduzu, baina oraindik solastatzen ahal bazara, unean zuk erabakitakoa garrantzitsuagoa da aban paratu zenuena baino. Arreta ematen dizun osasunaren arloko lantaldeak egiaztatu behar du, ea mintzatzeko moduan zauden eta aba bat duzun. Lantalde horrek baitezpada errespetatu behar du zuk agirian idatzitakoa, non eta ez den legez kontrakoa. Aurretiko gogoetarako laguntza. Galdera hauen bitartez lagundu nahi dizugu zure bizitza eta osasunarekin lotutako egoera garrantzitsuei buruz pentsatzen, ondotik zure aba idatzi ahal izateko. Zer da zure iritziz bizitza ona izatea? Zer gauza dira garrantzitsuak zuretzat egunerokoan? Zer gauzarekin pasatzen duzu ongi? Zer da garrantzitsuena zure bizitzan? Gauzak, pertsonak, tokiak eta barrak izaten ahal dira. Ondotik dauden galderen bitartez zure osasunarekin zerikusia duten egoeretan pentsatuko duzu. Batez ere, adibidez, eritasun larria duzula esaten dizutenean. Agitzeri gaudenean baliteke gaitasun batzuk galtzea, hala nola ibiltzea, solastatzea, jatea eta pentsatzea. Horietatik edo beste batzuetatik zein galtzea izanen litzateke zuretzat gogorrena? Balduzu eritasun edo osasun arazorik? Aurreko galderari baiezkoa erantzuna eman badiozu, nolako eragina du eritasun edo osasun arazo horrek zure egunerokoan? Nola aldatzen ahal da zure eritasuna edo osasuna zure iritziz denboraren joanean? Nola irudikatzen duzu zure burua 5 edo 10 urteren buruan? Zure osasunetik zerk beldurtzen zaitu gehien? Eritasun larria, adibidez minbizia edo Alzheimerra, harrapatuz gero, zer jakin nahiko zenuke zure eritasunari, bilakaerari eta etorkizunean gertatzen ahal zaizunari buruz. Nahi duzu agitz gutxi beharrezkoa bakarra esan diezazuten? Nahi duzu albiste onak bakarra esan diezazkizuten? Nahi duzu zure tratamenduarekin zerikusia duena bakarra esan diezazuten? Dena jakin nahiko zenuke? Demagun ez duzula nahi zure eritasunari buruzko deus esatea. Nahiago duzula deus ez jakin. Edo demagun une batean eritasunagatik ezin duzula solas egin. Ezta beste modu batera zure burua adierazi ere. Konortea galdu duzulako. Halakorik gertatuz gero, zer pertsonak nahi duzu zure ordez solas egitea osasunaren arloko profesionalekin? Esan ahal dizkiezu horrelako gauzak konfiantza handien duzun pertsonei, hala nola senidei eta lagunei? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.